Erretretaren erreformaren aurkako greba eta mobilizazio eguna gaurkoa jarraipen zabalarekin, milaka lagun Baionako karriketan eta garraioan eta hezkuntzan sentitu da batez ere greba eguna. Arratsalde on ikus-entzuleok, trenik ez gaurkoan, ez eskualdeko trenik, ez abiadura handiko trenik ere ez, Biarritzeko aireportuan arratsaldeko hegaldiak bertan bera eta autobus zerbitzuetan ere nabaritu da. Hezkuntzan ere eragin handia lehen mailan esaterako eskolen ia 3 laurdenak itxita gaurkoan, manifestazioak utzi duen eta lekukotasunak gaurko saioan, eta Orbel talde baionarraren lan berria ere ezagutaraziko dizuegu. Asteragoaz! Gobernuak iragarri duen erretreta sistemaren erreformaren aurkako greba eta mobilizazio eguna. Sindikatu guztiek bat egin dute eta jendetza batu da Lapurdiko hiriburuan. Jarraipen handia izan du grebak eta manifestazio jendetsuenetako bat ikusi dugu. Ezin dugu onartu eta erreforma hori behar da berriz ikusi eta kendu. Behar da dirua lortu, ez da langileri hartu behar, baina aski da 0,2 kakotx gehiago galdetzean nagusieri eta kontutan izan gindak. Legezko adinaren pusatzearena, beraz 62 urtetik 64 urtera. Eta beste hainbat gauza, erregimen berezi bat zuen ezabaketa eta noski lan gehiago egin beharko dugu, zeren kotizazio trimestroak ere emendatuko dituzte. Erretreta 62 urtetik 64 luzatuko da 2030ean eta tasa osoko erretreta ukaiteko kotizazio denbora 53 urtera emendatuko da 2027 goiti. Intersindikalaren erranetan, Elisabeth Born, Frantziar lehen ministroak joan den urtarrilaren 10ean aurkeztu zuen erreformak bete-betean kolpatuko ditu langileak. Denak egiela inala lanian eta luzatu behar berriz eta erretreta altxatzeko, adibat eta igoiti gure ofiziotan geretoan eko zedo hartzia. Egerak usteko ez girela akort, ez girela ados proposatzen duen aldaketa terrible horrekin. Jende askok pakatuko dutelakoan eta bereziki emaztek eta behe mailako langileek. Behar dugula uaiko adinean bederen eta ez dugula janik 40 urte kasik pasatzen ditugu lanean eta aski da. Egin nukela ere ukan gure erretreta normalki eta ez 50 urtetan, zenta hori da ere gure arangura aitzinatzea askoz gehiago erretreta. Sindikatu ez gain ezkerreko alderdiek ere bat egin dute grebarekin. Batez ere zerbitzu publikoetan sentitu da, garraioan batez ere ez dago trenik, ez aldizkakorik, ez abiadura handiko trenik ere. Autobusetan zerbitzu asko ere bertan bera geratu dira, eta Biarritzeko aireportuan ez da Paris eta Lyonerako hegaldirik izanen arratsaldean. Hezkuntzan, lehen mailan eskolen 3 laurdenak gaur itxita. Haurtzaindegietan zerbitzu minimoak eta kolegio eta lizeoetan ere eragin handia izan du grebak. Hezkuntzako Frantziako sindikatu nagusiaren hitzetan, departamentuan 4tik 3 irakasle greban dira gaur eta 5 eskolatik 2 erabat itxita daude. Ospitalean ere zerbitzu minimoak gaurkoan. Lehen mobilizazio eguna baina gehiago espero dira. Biziki determinatuak gira, biziki aserre gira ere, jandudan bezala, denok unkituak ge erreforma honekin. Egia da, ikusten duzen bezala, kriston euria da, baina ikusten da langileen determinazioa. Badakigu parean Macron eta bere mundua, bere gobernamendua determinatuak dira, eta gainera prest direla eztabaidarik gabe indarrean pasatzen da lege hori, baina parean aurkituko ditu langile determinatuak eta gaur lehen froga. Sutak hartaldeak erraiten duen arte, erraiten duen bezala irabazi arte. Lehen ministroak proiektua martxoa itzin onartu nahi du Asamblea Nazionalean, erreforma irailean indarrean sartzeko. Elurra dugu oraino txoko batzuetan eta abisu horian jarraitzen dugu. Euria babazuza ere bai, arazoak egon dira errepideetan eta injustu batzu arratsaldean 22 urteko gazte bat hil zen autobidean gertaturiko istripu batean Arrangoitze parean. Autoak kamioi batekin talka egin zuen eta beste 6 lagun zauritu ziren ere istripuan. 2 orenez egon zen A63 autobidea erabat itxita. Eta gaur goizean beste istripu batek blokeatuta izan du A63 autobidea berriro, Bokale parean.
Auto eta kamioi baten arteko istripuak 5 kilometroko ilarak eragin ditu iparraldetik hegoalderako zentzuan. Orbel talde baionarrak bere 3. lana plazaratu berri du. 2017an lehena eta 2019an bigarrena argitaratu ostean, berritasunez beteta datorren Lur Ezea jalgi dute azaroan. Alde batetik erritmo asko sartu ditugu, orain arte etzegoen erritmorik, etzegoen ez bateriarik, ez perkusiorik, eta hor sartu ditugu erritmoak, ordinagailutik eginda eta zuzenean olako pad moduko batean joak, eta beraz erritmo askoz gehiago dago, aurreko kantuetan eta diskoetan baino, eta gero bestalde nabarmendu ditugu askoz gehiago ahotsak eta leku gehiago eman diegu, eta bai Kami eta bai Aneliz ausartu dira askoz gehiago gauzak saiatzera ahotsetan eta modu askeagoan kantatzen eta kriston lana egin dute. Disko honekin azkenean lortu dugula nolabaiteko oreka, estapenetik bilatzen ginuena eta gure nortasuna moldatzea. Eta oreka hori, bai erritmoarena, bizitasunarena, baina bestalde ere gauzak poliki eta sakonki egitearena. Badu alde ilun bat, badu alde hipnotiko bat eta lasai bat, baina bestalde oraintxe aipatu ditudan erritmoen eta ahotsen kontu honekin badu ere alde oso askatzailea. Guk behintzat hola ikusten dugu, askoz libreagoa, ausartagoa eta kanpora begirakoa ere bai. Kantak aurkezteko sortu dituzten bideoklipek ere ohikotik gutxi dute eta ikusi dezakezuen itxura dute guztiek. Gogoetatu genuen nola aurkeztu nahi genituen kantuak, erabaki genuen orduan, kantu bakoitzarentzat, 8 kantu dira, egitea bideoklip laburrak bezala, 30-40 segundukoak, eta gero horiek triptiko moduan aurkeztea eta iraunaraztea kantu osoan. Eta gainera horrek aukera maiten zigun, kantu bakoitzak hitzen bitartez eta musikaren bitartez adierazten duena iruditan adierazteko. Beraz azkenean 8 kantu dira, 8 mundu, 8 mezu pasarazteko, eta kantu bakoitzak, bideoklip bakoitzak badauka bere nortasuna. Eta gainera aukera eman digu disko argitaratu aintzin 3 argitaratzeko, eta diskoaren ondotik ere bai 2 astean behin bideoklip bat aurkezteko. Zortzi istorio, 8 mezu, Lur Ezea izenak berak, bikain ezur mamitzen edo gorpuzten dituenak. Lotua da taldearen izenari ere Orbel, beraz bada lujarekiko lotura hori, udazkeneko eta neguko giro hori, eta gero ere astapenetik Kamiek bazeukan irudi bat, guk maitatu ginuena hainitz, zena pertsona bat lujean balio handiko zerbait bilatzen ari zena, eta luje zehorik ajakatzen, eta pixkatogen inguruan landu dugu disko osoa. Urtarrilean, Frantzian, Klemonen, Lionen eta Bezantzonen izango ditugu 12, 13 eta 14. Martxoan, etxean aldiz, 30ean, Gipuzkoan, Arrasateko gaztetxean, eta 31ean,